Algodon prohibituean, algodi. Algodi, de bueno, eta gero erropazko bai, bai, baina sobre todo algodi, erropa guzti, guk ezin, deklaran bigen dugu hori, deklare ezkion, nahi beste diro kentzeskun, guk ezin gen deklara, txiki zeten di, eta gero hori ondarun dezan da, gero deklara gendu jai gure hori guzti, eta guk hori dekeuk ekarri bindun, kontrabandu, eta ordu, ordu atrapan abiru lau bidar, atrapagatxoe, da multa pagabe, bai, desatezkun. Ahora tenéis que dar la vuelta y llevar todo a Hendaya. Dugu gizien hartu, de Hendaya erun. Hendayan ja sartu treneko kabineta, dero oste, haikten merkara, oste bana nekarri. Baina hori izan konstanti, niri behin, hori izan, behin izazten nahi barazue. Tú estás dando muchas vueltas, tú no viniste la semana pasada. Dolako lik ez nekoan, Guardazoia pesautzen gintzu zen, baina ez egizien errop izanat, igual ez toskun lako, baina susto gomotezkun, susto.